2007tik opoiziketerik ez da egon. Ondorioz, gure azpisektorean intentsitate tasa 63%koa da. Errepekete eguneraketa faltsuak egin ditu administrazioak. Horregatik, aldi baterako kontratuak, urte baterako kontratuak, kontratuen 38%koa da. Iruzur honengatik lanpostu hauek ez dira egonkortzen, eta ondorioz prozesuetatik kanpo geratzen dira. Labetik, salbuespenezko kontsolidazio prozesua martxan jartzea eskatzen dugu, neurri hauek kontuan hartuz. Langileen adinari erreparatuz. Antzinatasun urteak kontuan hartuz. Kolektiboko lanpostu guztiak perfilekin izan daitezen eskatuz. 14 urtez prozesuarik gabe egoteak ekarri dituen egoerak regularizatzeko salbuespenezko neurri erreparatzaileak eskatuz. Guzti honengatik, heziketa berezian apirilaren 22an denok grebara. Gora da!